Txuleria Joder taldeak disko berria plazaratu du. Ezkerraldeko taldearen miraupen luzeko bigarren lana da honakoa. Siempre me siento regular. Taldeaz gehiago ezagutzeko taldekideekin batu gara. Gaur, gurean, Txuleria Joder. Gaur gurean, Txuleria Joder. Hemen gaituzue Txuleria Joder taldekideak, handik hasita Miriam bateria jolea, gero abeslaria Iratxe, Antxon gitarristan eta ni alda basu jolea. Orain dela 2 urte hasi ginen, 2022an, gero ezkerraldeatik beti bai Portugalete, Santurtzi Mariga. Adoptatua hemen daukagu Aramaiotik. Egia da, gatozela beste talde batzuentatik eta oso gaztetik ibili garela musika edo zarata sortzen. Batzuk Mataderotik, neko bezala, barrikara espaldi Makabitik, 15 urterekin zeuden Portugaleten zarata egiten. Ni Desordenetik, Antxon el Bolkete, Miriam Turbofakers, baina, uste dute iniziatiba izan zela gehien bat laguntasunagatik. Eta Miriam egia da, gaztetxoena dela eta izan zela peska bat olan. Hasi ginen Iratxetan ni, geratzen, ingintun 2 abesti, eta ja behar ginen gentia. Eta Iratxekin zauen Ebisekin kontaktua. Ia esan da nik Iratxe ez nuen ia ezagutzen, bakarrik bere taldea ezagutzen nuen, baina berarekin ez nuen uste dut inoiz hitz egin eta egun batean deitu zidan eta proposamena asko gustatu zitzaidan, orduan ezkerraldean behai neska gitzi gara musika edo egiten. Eta bateri jole gutxi ere daude, orduan, azkenean, hori. Orain laguna gara. Gainera, toma. Gainera. Musikalki punkaren barnean kokatzen da Txuleria Joder taldea. Beti ere, bere alde poperoarekin. Niretzako da punk rock que suena a pop. Bai da punk rock, ez da punk holan riguroso, bai dauko holan rock, gitarra, igual, baldetik gehien bat, igual, más así, no rock and roll, hainbestelako ez duzte muten, baina rock holan rollo bat, baina gero gara popero batzuk, gero gara mamarratxo batzuk, batez Iratxetan ni. Eta orduan urteten jako lan ritmo oso poperoak, baina gero hori txilisoka eta barruko gorroto danakin abestean, bai bihurtzen da punk edo, Orduan hori, punk rock con... Sentimiento, emozioakin. Nik uste dute alde biak ditugula, eta abesti batean ere hori nabaritu aldugu abesti bakarra entzuten. Dauzkagula sensibilidade hori eta historia bat modukoa kontatzen eta suabe eta gero bai indar hori eta gorrot hori eta nazka hori eta oiuak bai entzuten ditugu Siempre me siento regularren album berrian eta aurrekoan bai, uste jarraitu dugula alduguna egiten eta gustatzen zaiguna egiten, ez da ez pentsatua eta ez da ez zelan konfetatzen dugun lauron artean eta alduguna bai. Hori da hortxe garitza, hauek espektakulo egin bitartean Miriam eta Bion kaina ematen. Bestela, Antxonak esan bezala, popero egia geratzen dira beste, orduan kaina apur bat eman barrako da. Eta gainera Miriam etorri izenean nahiko zaila da bateria jolea lortzea eta onak gainera are zailago. Olako sorpresa polita bikaina izan zen egia esan eta kaina emateko eta jarraitzeko oso errez jartzen du. Diskoa urten baino lehen hau ibili gara kontzertu pilo bat emuten eta jentiakak. Bera, ez dako diskorik, dago, laizte grabau biogu, ez dakiz zer, baina igual egon gara urte bete kontzertu asko jotzen eta diskoa auki barik ondion.
baina nik uste dut hori dela zuzenekoen hor daukagulako igual, ez dakit berezitasun bat, flipatu barik, baina bai. Edo flipatu, bai. Edo flipatuta, bueno. Kemaz da, txuleria joder gara. Taldearen bi diskoak Aritzarregi soinu teknikariaren gidaritzapean grabatu dira. Izan ere, teknikaria bera interesatu zen taldea grabatzeaz. Etxean bezala sentitu dira Usurbilgo estudioan. Kontzertu piloa jo ginen diskoa eduki barik, eta orduan balduko jakon YouTubeko bideoren bat edo, eta esan zauen, ostia, honek ez da grabau inoiz diskorik, ez, ba, eta nos tiró ahí la esta, bai. Digo, ¿quién es este? Behiratu ginen eta esan ginen, bueno, ba, goiaz. H. Ari ez zaio gustatuko hau baina. Daukagun harremana beragaza pizkate, aitatxu xemea da bizta. Eta hori, etxean bezala sentitzea hori ez dauka presiorik, usten diretzat behintzat, bai, batzutan ez da baiaka, bestetan, ai, ke pantojitak ere, esaten dit. El estudio no, esaten dut. Ezikutu hau, ezikutu eta kontu zuzez, eta, bueno, gu gara desastre hutsa orduan, mix hori, divertigarria da, bai, pazientzia dauka. Nik ez dauka material honik, eta orduan, bueno, konfiantzan, zan aritzeri beria izteko eta etxe zuztan. Lehenengo dizkan eta bigarrenean igual indogu, berdin. Aritzen gitarra, aritzen pedalera, aritzen amplifikadora eta aritzen jack kableak. Eta pua? Pua lleve yo. Disko honetan, Antxon esan duen moduan, igual kantak landuagoak genituen, eta bigarren disko honetan nabaritu dut, igual lan falta, niregatik. Baina, bueno, ha dicho zo tipo pazientea eta lasaia da. Lehenengo diskoa grabau ginunean, bidali zuztan holan, como lehenengo prueba bat edo, entzun hau adibidez, ez? Como hortik joango da igual, mezkla, ez? Nazketa. Eta nik deitu notzan, que no, que sonaba demasiado bien, no? Hori gu ez ginela hori. Eta ulertu zaben, eta gero ja jarri duzku soinu bat, igual gure soinua dala gehiago eta gainera zuzenekoetara hurbiltzen dana, ez soinu garbi bat eta gitarra super... Gero defendatu behar dela hori. Claro, eta gainera ez da egiza, orduan topau dau gure soinua. Eta bera badaki nortzu garen eta badaki gure soinua zein den normalean eta zelan jotzen dugun eta bera zagutzen gaitu. Bai. Geneukan esperantzarik sufritzen ikusten izun berriz ia zoriontzu izan ginen urraiek inguraturik betiko geltokian tren barik bakeak bidea usteltzen duenetan azken arnaza zuk eta nik bakarrik nago bakarrik Siempre me siento regular diskoa iraupen luzeko bigarren emaitza da. Inoiz egin dituzten kantu azkarrenak eta leunenak bat egiten dute lan berrian. Ez dute lasei jotzen dugunetan ere nahiko tente mantentzen dugula soka edo musikalki eta tentsio puntu hori edo badagoela ere. Gero ere, zuzan bezala abiadura handiko parteak eta Mirianen redoble horiek zelan jarraitu, burua uste nahiko etxe, baina lasaitasun momentu horietan ere mantentzen dugula hor tesitura edo ez dakit nola zelan aipatu hori. Hauek askoz modernoagoak dira, baina yo soy muy... Me la he comido. Bai. Orain hau niretzako da, yo soy más de música de pollas viejas, ¿vale? Hori, onartu behar dut. Eta punk azkarragoa eta horrelakoak gustatzen zait. Eta orduan pizka bat saiatzen naiz txuleriara sartu. Oraindik ez diate uzten doble bomboa, doble pedala erabiltzen, baina, bueno, algún día. Nik uste bastante kompensauta da zela. Ze nik uste aldogula bi diskak hartuta, aldogu disko bat como oso lasaia, kantak aldatuz eta bestia oso kainerua, ez? Orduan, nik uste bastante konpensatzen dugula hori. Gure gorroto eta hori dana,
Eta gero gure maitasun, sensibilitate eta horrek movida horrek danak. Eta Kaineroak dira guztia. Bai, kaineroak, bai, digo, velocidade atletik adibidez, ez? Honetan igual asko sarina bai. Lehenengo dizkan geltokia igual da la balada, baina hemen da maitia. Eta lehenengo dizkan ez kantua da igual oso kaineroa eta hemen igual da la primavera, orduan. Bai, antzeko apareko dira. Igual kanta bakoitzak bera izpadu beste diskan. Bai, egia da. Bizkat bai, nahi gabe, baina bai. Txuleria Joder taldeak ez du lan hildo zehatz bat. Erraietatik sortzen dire ideiak. Unean unekoa eginez, aurre ikuspen handirik gabe. Landu, ez dugu ez zebez landuta. Ez dago lanketarik bere txulerian. Ez da hotzan, ez da gitarran, ez da basuan, igual baterian bai, pixkat, baina holan ateratzen zaiguna eta disfrutatzen duguna. Baina ez da holan oso premeditau edo, eta esango nuke, ez da kreala abesten. Gero, igual 10 urte abesten taletan eta algo sabre, baina ez naiz joaten Nik erosi dut olako pedaleratxo bat oin dela hilabete batzuk. Oinartez gitarra bat daukat eta soka apurtzen bat kontzertuan, gitarra barik nahu kontzertuan, aurreko taldeari eskatzen eta desastre bat. Eta, hori punkia baldin bada, punkia gara. Bueno, desastre, seguro. Bai, desastre fijo, punkiak ez dakit. Igual hori egiten gaitu punkiak, porque yo odio a los punkis, osea que bai izango da hori. Desastre punkis. Txuleria Joder taldeak unibertso propioa du kantuen hitzetan, eta hori disko berrian nabari da. Badute kale giroko makarrismo puntu bat, baina azken finean maitasun kantak direla esan daiteke. Letra kantzonenak dira, baina nire bai ez da, Anton? Bai, asko laguntzen duz. Lehenengoan inginun gehiago erdibana, ez? Hori esan duguna, lehenengo 3 kantak, Txuleria Joderen lehenengo 3 kantak, zuk eta nire artean inditzugu. Erantzunak, nire historiak zure erantzunak eta lakoak. Bai. Nondik abiatzen zen? Gauza ez oso honetatik. Miserietatik. Bai. Eta, bio daukagu horrelako terapia bat txuleriakin. Guztet lan jat topetia letrak nik irakurtzerako entzateiak nik, hostia. Eta orduan zaten dut, si pa mi es hostia, que la he hecho yo, pues supongo que beste entzatei izango da hostia, ez? Nik hori topatzen dut, o lan urteten jat. Ez que ez dakit, zuk ez bezando zuen identitatea daukazu, ez? Baina nik ez dakit bez, zu dakizu, bueno, galdera zuk itxan dituzu, baina digo. Zuk uste dozu hori entzuleak badakizela ze onda edo... Nazka abestian Josea Balestenak eta Miren Arbaizak hartzen dute parte. Kantu azkar bezain zorrotza da. 2 minutu eskas irauten dituen, gorrotoz beteriko ere zerkia. Hasi ginen ondo eruten eurekin, ez? Gau giroan eta, ez? Igual kontzertu batzutan koinzidu ginen eta hasi ginen ondo eruten eurekin eta laguntasun bat sortu eta gero, pentsatu ginen itxea kanta bat guk eta beste bat eurek, ez? Bai. Eta, bueno, hori, ez? Con todas las cosas que pasan, azkenean hori izan urten. Baina esan ginen, bueno, orduan gure kanta hau nazka, zuek parte hartu abesti izan gure dizkan eta jazta. Ze bestia izango posible. Pizkate, hola bertigoa sentitu nahen, nire da mitika bat Euskal Herrian eta ahotsa eta artista bada, osea, uste dut, referente bat dela. Beraz agutuz, hain pertsona ona eta dultzea eta bai aldi berean hola makarra, dauka bi aldeak, eta berarekin hain erreman polita daukagu erraza izan zela, baina berekin konparatuz, dut, ostras, eske tipa hau da artista bat dela hostia. Y tú también. Dauka amorru bat, eta letzen, gorroto bat, nazka deitzen da. Maitia zara zoriontzu, bihar estare zoriontzu, atzo izan ziren zoriontzu, zure bizitza zoriontzu. Ordainduarren ez naiz zoriontzu, ordainduarren ez gara zoriontzu, ordainduarren ez naiz zoriontzu, ordainduarren.
Disko berria DDT banaketak zigiluaren babesan argitaratzen da. Autogestioan norabide, elkarlanean ikusi du argia vinilo formatu derrean. DDT-rekin lehenengo eta bigarren diskoa ateratzea adostu genuen edo, bai haien aldetik prestutasun hori zeukatelako, bai gure aldetik azkenan izan da distri autogestionatu eta talde lokalen aldekoa ikuste genuen gure eszenarekin edo gure identitatearekin nahiko bat zetorrela eta gainera gustora lan egin da lehenengo aldiz, bigarrenan ere haiekin. Eszena autogestionatuaren alde lan egin izan dugu bai gure esparru pertsonal eta bai talde moduan eta oso esan duzuna, sustraioik ditugu eta sustraioekin mantentzeko enbor sendoak behar dira ere eta enbor sendoiek DDT bezalako elkartek eta ematen dizkiote eszena lokalari. 35 urte daramatzate holan lanean eta, uste dute merezi dutela dana. Egiten dute lan ezerren truke eta, astean zehar egunero arratsalde guztietan hortze daude Martanan. Osea, libururen bat edo viniloren bat opari edo erosi edo nahi baduzue, DDT hor dago Bilbo Martanan. Disketxeekin ez, eduki ditugu eskaintzak joateko manager edo olako mobidekin, baina disketxeekin ez. Managerrekin igual bost edo esan digute. Bai, baina... Baina, Que va, no estamos ahí. Diseinu lanari garrantzi handia eman diote honakoan ere. Taldeko abeslari den Iratxe berak egin du artelana. Taldearen egungo egoera irudikatuz kolore ilun zein bizietan. Hau bai izan dela premeditau eta, eduki dugu bolada pizkatolan dramatika gure artean, gure bizitzan, pertsonalean, eta izan da pizkatolan gure tristezia edo tristura isladatzen. Eta zelan izan zen holan lokalean Mataderon, zelan zaudete, regular, eta yo me siento eta hau erderaz izan zen, gure artean erderaz egiten dugu maketa garelako, eskerraldekoak, eta, Antxon izan ezik, bizi izan gara beti erderaz. Orduan, gure euskara ez da onena, baina, saiatzen gara. Eta zelan zaudete, siempre me siento regular, siempre estoy hablando, eta bai arratza eta zelan gauden, eta Miriamek, me siento como flotando, y yo le dije, como la ría, ¿no? Como fluyendo, como la ría nos lleva, la ría Bilbora arte, edo Sierren arte, edo Portugaletik Santurtzira, eta nos lleva la ría, ¿no? Eta hau da argazki bat de la ría, ez da ondo ikusten zen, hori artistaren movida da. Laurben, isladatu genuen pizkatolan ni joan nintzera Bilbora bizitzen, geundela maz, la noche eta holan, eta iria zutan jartzen, eta hau da gure herria zutan. Eta hori da txuleria joder, eta zelan gauden, ikomo nos lleva la ría Bilbora arte, edo ez dakit nor arte. Hasierako gauza igual zen ideia, bote bat egin papelezko papiroflexia, ez? Bai. Hori zuarekin eta, baina beti bezala, Iratxe, que es un pulo inquieto, osea, 1000 buelta eman zuen eta azkenean gauza hori... Egin nuen, nahi nuena. Básicamente, baina, guai, la verdad que chulo. Eta, eskusa gorriña dana. Eta gaina, vinilo hau gorria da. Ojito. Ojo, hemos tenido dinero por primera vez. De rojo que te cojo. Eta, el siempre me siento regular bebai, industriaren movida da, hemen daukagun industria zikin hau, ebai erakartzen gaituela, metala eta guzti hori bai dauka. Jendea bai ikusten du saldi bat, jendea ikusten du Antxonen aurpegia holan delau, jendea ikusten du denetari, baina ni hilatu duena hori izan zen, gaizki gaudela, eta listo. Interpretazio librea. Bai, hori arte da. Ahí va. Jodida ambulancia. Tus ratas eran de esos que muerden.
Azken garaian bada punk belaunaldi berri bat gure musika estenan. Hala ere, Txuleria Joder ez da bertan kokatzen. Urrun sentitzen dira aro berriko talde modernoetatik. Bai, eta gu igual gara, klasiko hauak, ez? Ze ni oina zinaz hori, igual pedal txoruz bat edo lako mobidekin, ez? Eta hain dazen taldiak, die danak punk, edo post-punk, edo olako rollo baten, baina nien azor kokatzen besta. Ez daukagu bigoterik besta, eta nien azor kokatzen behintzat. Baina, bueno, bai... Kokatu gargara, ez dakit, Ez. Nien azor kokatzen hor, ze badakigu eskaela hori. Baina, bueno, ni alde hortatik behintzat pozik naue, bai. Ez dala dana... Berdina. Behintzat gitarrak eta bajuak ikusten diela, ez? Ez dena tokitan, ez... Danokolan... Badakizu, ez? Nolakoa da ordun Txuleria Joder taldearen ikuslegoa. Taldekideek ez dute oso argi. Hala ere, kontent dira, gazte andana eta emakumeak lehen lerroa hartzen dutelako kontzertuetan. Ba, denetarik, Denetarik, ez da? Bai. Baina gazteri pilo bat. Gero eta gehiago, eta hori da. Bigote pilo bat. Bigote pilo bat. Bai. Kresa berria da bigotea, horren. Hori egia da. Neska asko, bai. Neska pilo bat. Neska asko. Eta hori, eske holan gaude oso eroso. Bai. Neska asko, hori hurbiltzen dira, lehenengo filetara, edo normalean igual, egia da, mutil gehiago daude hori, baina sorte honez gure kontzertuetan neska asko ikusten ditugu, bai. Hori gauza berri bada guretzat, eta behintzat niretzat, bai, desordenekin beste taldearekin zelan, ziren ia emakumeak edo neska gazteak lehenengo lerroetan egoten eta pankarta pilo bat egiten genituen eta hori agertzen zen beti holan dilema moduan eta orain igual ez dugu behar ez esan eta hori guk lortu dugu eta ni nago super gustora publikoarekin. Diskoa kalean kontzertuak dira taldearen jomuga nagusia. Sorkuntzak ez duetenik taldean, eta beti daude zirriborroak eta ideia berriak. Egunean iratzeri bidali notzan letra bat, y luego la borré, y dije, ondion ez dut erakutxiko, baina, eske, ez da, bueno, oin ez dut sortuko, hori zen duzu geratu, ze ideiak kondenatuta, ni behintzak kondenatuta nau. Orduan, bakarrik datozenez, azten zara puntatzen, da repente zen duzu, dauzkat bi ideia urrengo diskorako, baina hau urten berri da, orduan, prisabari. Ideiak hartu, apuntau, grabau, mobeietik edo eukitzeko, baina prisabarik. Baina, hay que gastar, hay que quemar esto. Ez ditugu jartzen, jartzen. ¿Qué? Urte bat honekin eta gero, ez daukagu marketing, Queda. A lo loco.